Ugatu naurten, 30 urte betetzen ditugu finkatze produktu eta torlojuen munduan. Hasieran, mekanizatzaile bezala, zirrindolak eta azkoinak egiten genituen, baina azkenengo urteetan industrial banatzaile gisa gabiltza lanean. Daukagun katalogo zabalak desberdintzen gaitu merkatuan. 30.000 referentzi desberdin baino gehiago ditugu gure denda onlineen. Denak momentuan erosgai. Bost mila referentzi inguru Bergarako almazenean bertan eta gainontzeko 75.000 berriz epe motzetan Europear eta Asiako hornitzaileekin ditugun aliantza sendoei esker. Gehienak normapean, baina gure bailaran eta Euskal Herriko beste txoko desberdinetan dauden mekanizatu tailer txikiei esker baita planopian. Ezoikoak eta aurkitzen zailak diren erreferentziak eskuragarri izaten espezializatu gara batez be. Material desberdinetan eskaintzen ditugu karbono altzairua, altzairu ordogailua, dupleza barne, latoia, nailona, kobrea eta azkenaldi hontan baita material bereziagoak titanioa eta aluminioa bezala. Horretaz aparte, paketatze eta etiketatze bereziak egin ditzakegu eta aztaldura desberdinak aplikatu. Esate baterako, geometa, delta magni, albanizaua beruan, zinikela, errekotea eta bar aplikatu. Hau dena, tamaina txikiko enpresa familiarra izanik, berrikuntza bidetik bakarrik egin genezaken. Gure ibilbidean prozesuen automatizazioa eta digitalizazioa ezinbestekoak izan dira.